Bueno, hasingo gara bai, egun ondanoi, eta gaurko osoko bilguragaz hasiko gara. Eskerrik asko. Lehenengoko puntua. 2024ko ekainaren 28ko osoko bilkuraren akta onartzea. Galdera bat, ezoizkotasuna, egun hon, Egun on. ezoizkotasuna hau ez dugu bozkatu behar? Ez, ez da beharrezkoa. Bueno, baten batek badeko zeo zer esatekorik, aktari buruz ero? 2023ko ekitaldiko kontu orokorra onestea. Behin betiko onarpen txostena. Miren, mesedez? Bueno, honek dakizuen bezala, aurreko ekainaren 5eko batzordean agertu genuen, bertan eman genuen behin-behineko onarpena argitaratu zen boletinean, eta ez da egon emendakinikan, printzipioz, eta behin betiko onartu beharko litzateke pasa zen ekaineko batzorretikan, eta baitare uztailaren 19ko batzorretikan, eta hau batez printzipioz onartu zen bertan. Hirugarrena, onartzea Jauregi Barria Basarriaren udal jabetzako eraikinean taberna, jatetxe eta erretegi zerbitzuaren emakidaren 3. luzapena 4 urtekoa izanik. Miren, mesedez? Bueno, hau denbora askokin gatoz onartzera, baina, prorroga guztiak ez dira pasatzen plenotikan, baina mota hontakoak bai pasa behar dute, txosten desberdinak dauzkazue, bai kontu hartzailetzako teknikariarenak eta baita ere txosten juridikoak, eta aurreko kontratua luzatzen da 2025ko maiatzaren 8 bitarte, bederatzi bitartean, eta onartuko dugun luzapena izango da 3. eta azkeneko prorroga 2025ko maiatzaren 10-etik 2027ko maiatzaren 9 bitartean izango litzatekena. Eta printzipioz batzordean aho batez onartu zen. Laugarren puntua. Fakturen zerrenda baliozkotu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea, 2024ko 5. espedientea, ekainekoa. Miren, mesedez? Hau aurreko plenoan ere onartu genuen maiatzari zegokiona, eta hau da Amorebieta Etxanoko udalaren Larrea Kirola instalazioan kudeatzeko zerbitzuaren ekaineko zerbitzua. Eta batzordean komentatu genuen, eta hau batez onartu zen. Bosgarren puntua. Fakturen zerrenda baliozkotu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea, 2024ko 6. espedientea, ekainekoa. Miren, mesedez? Hauek ere antzeko dia, maiatzekoak eta aurreko hilabetekoak eta onartu izan dira, hasiko dia martxan lizitazio berriarekin uztailaren batean, hasi dia ia martxan, baina ekaineko fakturari legokio hau, da adimen eta garapen desgaitasuna duten pertsonentzako eguneko zentroak kudeatzeko zerbitzua. Seigarrena, fakturen zerrenda baliozkotu eta onartzeko proposamena, kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea, 2024ko 7. espedientea, ekainekoa baita. Miren? Hau ere berdin, uztailaren batean hasiko dira martxan, baina ekaineko 24 eta ekainaren 30 bitarteko zerbitzuari dagokio, pertsona nagusien eguneko zentroa eta jubilatu etxeak kudeatzeko zerbitzuaren kontratuari dagokiona. Eta batzordean hau batez onartu zen. 7. puntua. Amorebieta Etxanoko kirol instalazioetako arreta administrazio, kirol eta sorospen zerbitzua kontratatzeko espedientea onartzea. Ester, mesedez? Egunon. Hau hiritartasun batzordean aztertu eta bertan onartu egin zen. Aurreko puntu baten esan da moduan gaur egungo kirol zerbitzuaren kontratuaren epea amaituta dago eta lizitazio barri bat prestatu zen orain dela hile batzuk.
Baina prozesu horretan langileak hitzarmen berri bat sinatu eben soldata igoerekin eta ikusi izan lizitazioan zegoen aurrekontua ez alduko igoera horri kontutan hartzeko. Beraz, lizitazioa eten egin zen, aurrekontuan kreditu aldaketa egin, diru nahikoa izateko, eta orain lizitazio espediente berria onartu egin beharko zen. Bai, itxaso? Guk batzordean abstenitu egin ginen, eta oingoan ere abstenitu egingo gara. Zergaitik, alde batetik egia da, lizitazio berria atara behar zala, egia da etena egin zala, alde batetik hitzarmen berria, langileen hitzarmen berria sinatu zalako, baina egia da ere, guk aurrikusten duguna bebai da, horrez dela emon aldaketa bat ordutegiaren zabalkuntzan. Egia da, aurrikusita dagoela plegu horretan bebai, plegu teknikoetan egon aldala ordutegien igoera erabileran eta badagoela hor poltsa bat. Baina ikusita ganera herri honetan dauen kirol instalazioen inguruen eta erabileran dagoen falta edo utxune hori eta behar izana, guk aurrikusten gendun eta horrela komentatu gendun ordutegia ere hobeto legokela zabalagoa izatea. Eta ez gero aurrikusi eskatzen bada bereziki kondizio konkretu batzuen tartean eta hori egitea. Horrek da guri gehien sortarazi oskun basantzu hori, ez da? Eta ordutegia zabalagoa izango balitz eta aurrikusita egongo balitz ordutegi horren zabalkuntza eta hasieratik, onarpena onartuko genduke. Baina gu mantenduko gara batzordean egin gendun bezala, abstentzioarekin. Baiezko botoak, ezezkoak, abstentzioak. Zortzigarren puntura joko dugu. Espazio publikoaren eta kalez kaleko salmentaren ordenantzaren behin betiko onarpena. Ester, mesedez? Bai, dakizuenez, joan den apirileko osoko bilkuran egindako hasierako onarpenaren ostean, eta maiatzaren 21 amaitu zen alegazioen epearen ostean, gaur espazio publikoaren eta kale salmentaren ordenantzaren behin betiko onarpena dakargu bilera honetara. Puntu honetan, behin betiko testua eta alegazio eta ekarpenei erantzuna boskatzen da. Premiatasuna boskatu behar zen edo ez? Ordenantza honen berrikuspenak aurrekoa 2007koa izanik ardatz nagusi honek ditu. Espazio publikoaren erabilera arduratsu egitea, elkarbizitza sustatzea eta zornotzarrei irisgarritasuna bermatzea. Udalerriaren jardueraren eta auzokideen bizikidaitzaren eta atsedenaren arteko oreka bilatzea oso garrantzitsua da, eta horretarako beharrezkoa da espazio publikoaren erabilera arautzea. Espazio publikoaren erabilera arautzeak ez da esan nahi kultur eta gizarte jarduerak debekatzea, geldiaraztea edo manifestazio eskubidari betoa jartzea. Hemen ez da holako ezer arautzen. Guztiz kontrakoa, ordenantza honek kultur, merkataritza eta gizarte jarduerak segurtasunez eta berme guztiekin espazio publikoan aurrera eroatea ahalbidetzen dau. Amorebita Etxano herri bizia da, jardueraz betea eta horrela jarraituko du. Aizetara, Euskal Jaia, Zornotza kantuz, Trikipiu kalejirak larun bat arratsaldetan edo udazken txistulari taldea igande goizetan, mendimartzak besteak beste bardin jarraituko dute. Orain arte egin den bezala, espazio publikoan egiten diren jarduera eta ekitaldiek norbanako elkarte, hezkuntza zentro, klub eta abarrek antolatutakoak udail baimena behar dute, bai espazioaren erabilera publikoa bermatzeko eta bai gain jarritako jarduera saiesteko edo hala eskatuz gero dagokion laguntza emateko. Udalaren berezko jardueraz gain, gaur onartuko dugun ordenantzak ostalaritza establezimenduen terraza espazioa arautzen du. COVID-aren garaian terraza espazioa handitu ondoren berrantolaketa beharrezkoa zuena. Guztion arteko elkarbizitza bermatzea da ordenantza hau garatzeko oinarrizko ardatzetako bat. Beraz, terrazen inguruko ordutegia bi ataletan erraztu da, urritik maiatzera eta ekainetik irailera. Ordenantza garatzeko prozesuan herritarren parte hartzea oinarrizkoa izan da. Arkalaz, guztion artean guztion elkarbizitza bermatzeko ordenantza dugu. Alde batetik, auzokidekin egin diren bilerak ugariak izan dira, eta ostalaritzako profesionalekin elkarrekintza eta elkarlana ere oso garrantzitsua izan da. Ordenantzaren hasierako onarpenaren aurretik sektore honekin banakako bilerak egin ziren. Bakoitzari bere terrazagarako proposamen pertsonalizatua emanez, auzokidei trafikoaren irisgarritasuna bermatzen zelarik.
Zentzu horretan, terraza lizentzia duten establizimenduekin 51 bilera egin dira. Eta gainera, gaur egun lizentziarik ez duten 7 ostalaritza establizimendutan terraza jartzeko proposamenak egin dira. Gaurko onespenarekin Zornotzako espazio publikoaren erabilera eta kaleko salmenta bermatuko duen araudiak eguneratzen da 17 urteren buruan, esan dan moduan, Amorebieta Etxano, herri bizia eta jardueraz betea izaten jarrai dezan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ester. Gaizka? Bai. Bueno, egon duzuen azalpena datoz, egin dela aste batzuk, gure etxeetan eta gure buzoietan jaso gendun triptiko edo esku horren honetan jartzen dagoena irakurren duzu, ezta? Eta, hola, ez dakik, gure itxeinako hemen informazio falta izugarri dauela, egi erdiz eta guzurrez betetako informazio bat dela. Adibidez, hemen epinen dago, jarduera sozialak eta kultura eta kirola arlokoak mugatuko dira? Ez. Zuk aipatu duzu, zelan ez diren mugatuko jarduera batzu, klaro, zuen aterkipean dauzen jarduerak direnak. Baina ordenantza eskuetan hartzen badugu, klaro, ordenantza eskuetan hartuta badago jarduera sozialak eta kulturalak mugatzeko aukera emoten dutze udalari. Adibidez, kale musikako emanaldiak, esaten da, baimena oso salbuespen gisa edo oso kasu zehatz eta puntualetarako emango dela. Gero elkarteren batek halako jardueraren bat antolatu nahi duenean, bete bardeko burokrazia be itzela da. Hemen aipatzen da, zein da jarduera bat bide publikoan egiteko jarraitu beharreko prozedura, orain arteko berdina. Zeintzu dira baimena eskatzeko aurkeztu behar diren agiriak, hau ere lehen bezala gelditu da. Benetan? Benetan? Zuek irakurri duzu ordenantza. Bai? Bai, askotan. Bai, nik hemen dekot. Eskaren edukia. Eskabideetan administrazio prozedura komunari buruzko araudiaren arabera, eskatzailearen datua jasoko dira. Eta labadokio, haren ordezkarianenak, bereziki haren hortasuni dagozkienak, izan abizenak, sozietatearen zen, elbidea jakinarazpenak jasotzeko elbideo eta dole egintzak jakinarazteko bitartekoa zehaztuta. Eskabidearekin batera, egiteko den okupazioaren deskribapen memoria aurkeztuko da. Haren sedeari dagokionez eta horretatik eratorritako ondorio guztien ebaluazioa. Honako hori buruzko informazio tekniko guztia erantzita. Okupazioa egin nahi den instalazio eta altzariak, muntaketa, desmuntaketa denborak, funtzionamendu ordutegia eta jarduera egin behar den denbora, jabori publikoko elementutzat edo pertsonta sor daitezkeen kalteak bere gain hartzeko konpromisoa eta ondorioz behar diren bermeak eskaintzea. Hala nola, eskuduritan egindako fidantzak eta erantzunkizun aseguretako polizak. Kasu bietan, bermatu beharreko kapitalak zehaztuko dira. Baita horiek egiaztatzeko modua eta bidea ere. Beti ere, lizentzia eman baino lehen. Zehaztapen eta baldintza horiek ez betetzeak, logikoa denez, eskabidea ez onartzea edo ezaztea ekarriko du. Gaur egun, hau bete behar dute elkartek eta eragile? Hau egon dira betetzen honen arte? Bardin. Bai? Nik uste dut guzerretan izaretela, bueno. Baina, ez dakit. Bueno, aurrera jarrituko, nik aldot esan hau, meloi badala, baina ez da meloi bat, ez da? Mikrofono bada, bueno, bardina. Orain arte, benetan, esaten duztu elkarteek edozen jarduera sozial edo kultural aurrera emateko eskakizun hauek eskatzen zitzaizkiela? Ez dakit, hemen dauz ordezkari batzuk, eta... Bueno, aurrera, gero esaten duzu bai, ordenantza manifestaziorako eskubidea arautzen du, ez du arautzen. Manifestazio eskubidea ez da arautzen eta ez ditu manifestazioa debekatzen. Bueno, manifestazioa berak ez ditu debekatzen, baina manifestazioa dugunean askotan bozgarailuak egoten dira eta horrek bai mugatzen ditu. Orduan manifestazioa aurrera emateko baliabideak mugatzeko berriz ordenantza eskuetan hartuta aukera badu udalak. Gero esaten duzue terrazen ostalaritzen terrazak, ezta? Eta esan duzue terrazen lizentzia 51 ostalerekin bildu zaretela, hasierako onarpena baino lehen, ez dakit hau herri txikia da, ez dakit hau guztiz egia ez da, danok ezagutzen gara. Non daude aktak, bilera horren aktak? Non daude ostalariek egin dituzten ekarpenak? Esaten duzue, proposamen pertsonalizatuak egin dira. Proposamen pertsonalizatu egin zaio ostalari bakoitzai. Non daude proposamen pertsonalizatu horiek?
Hoiek ez lirateke espedientean jasota egon beharko? Besteok ere ikusgarri edukitzeko? Ez. Vale, ez dira egon behar. Vale, aurreko. Bueno, hau da gardentasuna ordua, ezta? Gardentasunaren eredu. Oso ondo. Eta hau dana, desinformazio, erdiegia, eta gezurrak bezango neukeni, diru publikoa erabiliz, zuen burua justifikatzeko edo zuritzeko, eta gainera, hau busonatu duzu, oraindik ordenantza onartu bari dagoenean. Bueno, ez dakit. Ez jata koherentea iruditzen. Eta oin, ostalari buruz egiten gaudela, galdera bat dekogu. Helduiaku, ostalariek jaso dutela jakinarazpen bat, esanez ordenantza indarrean sartuko dela eta ja euren terrazak eta joan bar direla egokitzen ordenantza oneri. Udaletik jakinarazpen hori bialdu zaie zari? Bale, ez hori helduiaku eta hori jakiteko. Bestela hori prebarikazio. Ja, bueno, horregaitik galdetu egin dizut, bale? Bale, holan bada, ondo, ze bestela prebarikazio izango litzateke. Bale, bai? Bai. Baten bat badau, salatu, ez dakit. Salatzea besterik ez deko zuen, hartz? Bai. Bai, guk ikusten badugu, argiuki salatuko dugula. Bai, ez dugu garazorik. Bale. Eta heldu gara behin betiko onarpenera. Prozesu guztie izen da zentzugabekeri itzela. Hasi ginen, bertan bera itzi ziren kale espazio erabiltzeko hainbat baimen, bueno, hasiera baten dena, gero hezkuntza zentroei, gero batzuei bai, gero bestei ez dakit norbait hor argi geratu jakon, zen izan zen udalaren irizpidea, ordenantza berri bat idazten ari zinarenen aitzakiarekin. Gero, ordenantzaren garapena egin zen, eta hori esan gendun hainbat aldi esan dugun moduan, herritarrei bizkarra emanez. Proposatu genuen, prozesu partartzaile bat martxan jartzea, uko egin zenioten horreri ere bai. Gero joan ginen, behinbeineko onarpenean, dokumentuak ez zeukan, espedienteak ez zeukan, ez genero eragina ebolatzeko txostenik, ez txosten ekonomikorik, ez da euskara irizpiderik ere ez dauka txartatute gaur egun ere euskara irizpiderik ez du txartatzen. Eta hemen bai neuke egin bugal parantesi txiki bat, honek bai udala honek esaten duzko euskaraiko badekola konpromiso bat eta agoa betetzen jako lakoetan, baina gero ekintzara goazenean guke pila bat alegazio aurkeztu genduzan, ordenantza honi, bestea beste eskatzen gendun euskara irizpideak txertatzea, eta esaten gendun lizentzien edukeri dagokien euskara baldintzait ez zaie inolako referentziarek egiten, eta arestian ipatuko euskal legidia oinarri hartuta, hizkuntza normalizazio eta sustatzea helburuz, lizentzian edukiaren baitan euskara eskakizuna barneratzea eskatzen da. Eta eskatzen gendun, espazio publikoko edozen elementutan, postuak, karpak, salgaiak, salgailuak, tarifak eta bar, kokatzen dituzten lekuetan, bideo publikoetan, euskararen presentzia bermatzea, bai? Edo elebiduna izatea eta elebiduna den kasuetan euskara pizu gehiago ukitzea. Espazio publikan egineko ekitaldi eta jarduetan megafonia zabaldutako agozko mezuak eta komunikazioak euskaraz eta bi hizkuntza ofizialetan egingo dira, eta elebidunak izan ez gero lehentasun ematea euskarari. Eta horrelako hainbat ekarpen egin genion ordenantza honi, barraketan ere bai, barraketan egiten den joan etorri ikusita, eta erabiltzaileen nagusienak aurrak izan da, ezinbesteko deritzoko euskara bermatzeko irizpideak galdatzea. Besteak beste, musika euskaraz jartzea, bai eta presio zain ordutegiak kartelak. Segurtasun neurrienak eta eser daitezkeen gainontzeko barrak. Bueno, eta oneri erantzute zaiona da. El ayuntamiento jaso dugu gaztelaniaz bakarrik, orain arte, alegazioa gaztelaniaz bakarrik jaso dugu. Alegazioen erantzuna, eta guk alegazioak euskeraz aurkeztu, erantzuna gaztelaniaz izan dira. El Ayuntamiento cuenta con planes de euskera aprobados que determinan los criterios de normalización en el ámbito de su competencia. Por todo ello, se considera que la inclusión de condiciones relacionadas con el contenido de la licencia no responde a un requisito de legalidad, sino a una cuestión de política normativa. Nik uste dut, política normativa dela, erabaki politikoa dela, ez?
Orduan, udalen esku geratzen dela. Por último, en relación con la inclusión de criterios lingüísticos a la vista de las propuestas concretas recogidas en las alegaciones presentadas, ha de tenerse en cuenta la posibilidad de que, en función de la redacción y contenido que se recogiera en la ordenanza, estas condiciones de los títulos habilitantes podrían ser consideradas contrarias al derecho, a la luz de las sentencias dictadas por el Tribunal Superior de Justicia Vasco en los últimos años, si llevaran a la prevalencia de uno de los dos idiomas oficiales de otro. Bueno, azken aldian euskara jasaten ari den oldarraldia eta gero, eskua gurutzaturik geratzen gara eta esaten dugu, bueno, eske auzitegiak zalantzen ez dagien jarri ez ditugu sartuko eskara honek. Eta lehen esan dugun bezala euskariko konpromesua hitzez ez ekintzaz adierazten da, bai? Bale, hori alde batetik. Eta gero jarraitzen, izan dudana. Izan dudana desproposito bat. Ostiralean aurreko 15ean, oraindik balkoian geundela, txupinazan balkoian geundela jasango duen batzordearen deialdia. Eta dokumentazioa. Eta dokumentazioa falta zan. Eta falta da oraindik. Alegazioen erantzunak esan dudan mozela, gaztelania utzean. Oraindik, gaur deguna, ordenantzaren euskarazko bertsinoa ez dekogula. Zelan bozkatuko dugu gaur? Ez dago euskarazko bertsinoa. Ez da existitzen. Gaztelaniazko bertsinoan gainean bozkatu behar dugu. Ez dakit hau posible dan, beba, ez dakit bea posible da? Hau bozkatzera eramatea gaztelaniazko bertsino bakarrik eukinda? Parkatu, legalki bakarrik galdet. Bai, bale. Ez dakit. Euskarazkoa ez da existitzen. Non daude gure hizkuntza eskubideak, ezta? Non geratzen dira. Eta tartean, aipatu duana, esku horriarena, herritarrengandik sortu da plataforma bat, udalak entzungor egiten dau. Esan bezala nahiko kafkianoa izan da, kudeak eta guzti hau, geroan hartz, kudeatzaile honaren definizio hori oso barneratuta dugu, ezta? Zuek ez dakizu zer dan kudeatzea. Realitateak beste leku batean izten zaitu, beste leku batean izten zaitu. Eta hau esan da, eta batzordean esan gedun moduen, uste dugu prozesu honetan, bete beharreko bermeak ez direla bete. Hau da, hasierako onarpen, edo behineko onarpenean, txosten ekonomiko egon barko litzateke, genero eragina balatzeko txostena egon barko litzateke, eta ez da horrelakorik emon. Eta txosten hauek ere, jende aurrean jarri behar dira, eta txosten hauei ere, alegazioak aurkezteko aukera eskaini behar da. Eta hau dela eta guk uste dugu, ordenantza hau deusesa dela, eta hau da eskatzen duguna, ordenantza honen deusestasuna. Eta gaur, ordenantza hau, esan ditugun arrazoiengatik, ez bozkatzea. Eta bozkatuko balitz, jakin, EH Bilduk, martxan jarriko dituela, jarri beharreko tramiteak, ordenantza honen deusestasuna eskatzeko. Eta besterik ez. Besterik? Alba? Egunon bai, parkatu atzerapena hasi baino lehen, bueno, gaizka, ez tozu itzi askorik esateko, eta ez dut nahi errepikatu. Gube aurreko osoko bilkuran emandako kontrako bozka mantenduko dugu. Puntu honetan, sinadurak, herri mobilizazioa, herriak argi esan du ez duela ordenantza hau begionez ikusten, eta guk aurrekoan esandakoa be mantentzen dugu, egiteko beste era batzuk daude, eta modu horietan elkarlanean aurkituko gaituzue, baina herritarron parte hartzeari gorraren eginez, ez gara egongo, kontra bozkatuko dugu. Alicia? Vale, egunon. Me gustaría empezar con lo que me parece más importante de la ordenanza de espacio público que sometemos hoy a aprobación. Porque no estamos hablando solo de cómo organizar el espacio físico y su ocupación, sino que también estamos hablando sobre todo de un modelo de convivencia en nuestras calles y plazas. En este sentido, en opinión del Grupo Socialista, cobra mucha importancia el segundo apartado del artículo 4 sobre los principios rectores de la utilización del espacio público, porque establece la libertad de comportarse libremente en el espacio público, con el único límite del respeto al resto de las personas y a los bienes públicos y privados.
porque prohíbe expresamente las conductas que menosprecian la dignidad de las personas y los comportamientos discriminatorios contra cualquier condición o circunstancia, personal o social, como la xenofobia, racismo, sexismo, homofobia o lesbofobia, etc. Y finalmente, porque atribuye la responsabilidad de velar para que no se realicen estas conductas a los organizadores de cualquier evento de naturaleza cultural, festiva, lúdica, deportiva o de cualquier otra índole. Para nosotros y nosotras, para los y las socialistas de Amorebieta, el espacio público es el lugar en el que se producen múltiples actividades de carácter público y privado. Es un espacio que nos pertenece a todos y a todas, y que todas y todos tenemos derecho a utilizarlo en libertad, con el único límite de respeto a las normas y a la tolerancia. Por eso consideramos muy útil que Amorebieta se dote de este instrumento, de esta ordenanza, que regule las actividades en este espacio colectivo. Es evidente que conciliar los diferentes intereses que conviven en un municipio como el nuestro no es una tarea fácil. Y probablemente en función de la manera de pensar de cada cual, cada uno de nosotros y nosotras, pondríamos el acento en aspectos diferentes. Sin embargo, a nuestro juicio, la ordenanza propuesta y debatida socialmente desde hace algunos meses responde a ese equilibrio necesario de intereses y permitirá a diferentes sectores de la ciudad, hosteleros, comerciantes, asociaciones, vecinos y vecinas, desarrollar sus actividades con normalidad y ofrecer a la ciudadanía todo tipo de servicios y diferentes eventos públicos. En nuestra opinión, los 81 artículos de la ordenanza y sus disposiciones recogen todos los extremos que una norma de estas características debe contemplar. No es motivo de este debate entrar en detalle sobre cada artículo y disposición. Lo importante es que recoja todas las situaciones posibles por las que se puede optar a utilizar el espacio público, las contraprestaciones para el municipio por esa utilización, cómo ha de solicitarse y autorizarse ese uso y, como decía al principio, cuál ha de ser el comportamiento de quienes toman parte en las actividades que se desarrollen en el espacio de todos con respeto y libertad. Es que recasco. Esther? Bai, bueno, erantzuningo dugu gauza batzuk esan diesenak. Bermeak errespetatu barik edo dokumentazio falta, espedientean danetari dau, txosten tekniko eta juridiko beharrezkoa direzen danak. Zuen alegazioetan esaten zen duen, genero impactuko txostena falta zala, ekonomikoa guzti hori gehitu da. Ez dau hizkuntza bietan, baina hizkuntza bi ofizial dauz, bategaz berme juridiko guztiek betetzen direla karri asko. Zer gehiago, beste gauza bat askotan errepikatu dozuena, ez dira bosgoragailuak debekatu, hori ez da egia. Baimen barik erabiltzea, bai. Pentsetan dut, danok uste dugu elkarbizitzarako beharrezkoa dela, zarata, soinu eta kalean moduren batera neurtzea. Gero, ordenantza jartzen dauenean salbuespen gisa bosgoragailuei buruz. Horrek nahi dago esan, ez direla emongo lizentziak epe luzerako. Irakurtzea da eta interpretatzea da. Osea, ez da terraza baten modure urteetarako eroan aldala lizentzia bat. Nahi da bena esan, ekitaldi musikal bat edo bosgorailua baimentzen danean, epe konkretu baterako egingo dela. Hori da nahi dauena esan. Besterik, ezer. Gero, zer gehiago, burokraziari buruz. Zuk ondo irakurri duzu eta laburbildu zer da. Memoria bat, iraupen zehatza, eta zeu zer gertatzen bada beharrezko seguruak eukitea. Larri pentsatzen baduzu, esan zer kenduko zenduen hortik, olako alegazio hori bestugu jarri. Osa, bai, larrei dagoela, esango zenduen, bai, burokrazia eta zer, baina zer kendu behar dan, irizpidean moduan, esaten duzu ez arbitrarioak direzela, baina ez duzue proposatu bez ze irizpide beharrezkoa ziren. Alegazio pilo bat sartu dira, eta holan irakurri alba izan baduzue, badakizue asko sartu direzela testuan. Barkatu, baina publikoak ezin dau parte hartu plenoa bukatu arte. Eskerrik asko, Amaia. Bueno, Holanda be, gaur esan dut moduen boskatu egiten dira erantzunak. Osa, erantzunak prest dagoz, baina oraindik ez direz ofizialak eta horregaitik ez direz eroan publikora. Baina, bueno, esaten egon zen moduen, azkenengo testuak ekarpen pilo bat, jasotako ekarpen asko batzen dauz. Horregaitik, batzar pilo bat egon diraiz, hostalariekaz, merkataritza elkarteakaz, bizilagunekaz, aligazioen epearen barruan, edo eta kanpoz ere elkartu gara eskatu deuen edonoaz. Eta jasotako ekarpen guztiak aztertu eta erantzun dira. Batzut kontutan hartu dira eta testuan jaso ere.
Behin eta berriro kontrako errepikatu arrean guztion artean sortutako lana da. Eta horregatik, bai, eta bueno, horregatik bozkatzera gatoz gaur. Ester, genero eraginaren ebaluazio txostena noiz sartu da espedientean? Esango txunik, uztailaren 10ean sartu da, oda, azken momentuan. Esan duzu, sartu da, ez, baina hori egon barko litzateke, ja, garapenean, ordenantzaren garapenean, kontuan hartzeko dokumentu bat. Eta hori ja, egon barko litzateke garapenean ja sartuta. Esan duzu, bosgarailuarena, hasiera batean, eta hori argi pintzen zuen, debekatuta zeuden. Orain, modifikatu egin da, eta hori jartzen da, hori, esan duzu moduan, oso kasu puntualetarako, eta oso salbuespen gisa edo oso kasu zehatz eta puntualetarako. Bueno, dinozu hori geratzen dela interpretaziorako, denboran, ez daiten, bueno, interpretazio hutsa, baina ezin duguna itzi da, udalean segunetan hor dagoen, bakoitza bere interpretazioa aldauen, testu horrena. Zer gehiago aipatu duzu? Alegazioak guk, 60 alegazio gora aurkeztu dugu. Ez dakit. Noiz erantzungo diren. Erantzuten dira gaur behin betiko onarpena eta gero legeako lan esaten da, baina gure ustez udal batek jokatu halko leuke bestera batera. Eta hurbildu eta alegazio horren azalpenak emon. Gero dinozu bilerak egin dirala, hainbat bilera, auzokideekin, baina berrez dinot. Non dauz bilera horren aktak? Non dauz auzokide ostalari elkarte horiek egin dituzten ekarpena zeintzu dira? Ze plantamenturekin joan da udala? Non da udalaren seriotasuna eta gardentasuna? Hori dana jasota egon behar da, ezin da zen ez, nire kuadernoan dauz. Jode, zelako seriotasun falta, itxela. Bai. Hori, kudeaketa onaren eredu. Ni pentsatzen da, bebai batxarrak arlo pribauan bebai, parkatu, arlo pribauan bebai garatzen dizena. Ostalaritza bakoitzak zer esan dutzen udalari ez dugu zertan erakutsi behar akta baten. Eta publikoki... Ester, baina gero ekarpen horrek, supertzen da, eustale egitetzen ekarpen horrek... Gaizka parkatu baina hitza esterrek deko. Bai, ekarpenak formalki aurkeztu direzenak registroadeki eta horrek badaukazu ez, baina azkenien batzar baten, ostalari batek guri esandakoa, ez da zertan aurkeztu behar, berak ez badago baimenik emoten holan izateko. Eta barriro, pio agentegaz egon gara, merkartaritza elkarteaka, 60 alegazio, baina gehiago, edo ez dakitzen bat, azkenien erantzun da dauz txostenatan, eta esan dakoa, lehenengotan egin zen aurreko konsultak sektoreei, gero egin zen behin-behineko onarpena publikatu egin zen, ekarpena jaso, barriro batzartu, barriro beste bertsio bat egin, eta elkarlanean sortutak ordenantza bat da. Zuek askotan guzurra jarraituko dozu ez esaten, baina, guzurra askotan errepikatu arren ez da egi bihurtzen. Boskatu baino harin hau, nahiko nuke eskerrak emotea teknikari guztizei, parte hartu duzuen guztizei. Aizbea Atela, Alex Matias, Erlantz Jimenez, Jon Legorburu, June Gomezek egindako dei guztiekaitik, Ekain Alberdiri, Ainoa Betiri, Eidar Galartzari, Jasone Ibarrari eta Ainara Etxebarriari. Eskerrik asko egindako lanagaitik eta emandako berme juridiko eta ekonomikoagaitik. Bai aitortu nahi dugu egin duten lana, eta gainera, iruditzen jako azken aldian egin dutela lan, presaren presiopean, eta estutu egin dozu ezela, hau, lehen bailen, ataratzeko. Bai esko botoak, ez esko botoak, Bederatzigarren puntura joko dugu. Amorebieta Etxanoko hiri antolamenduko plan orokorraren behin-behiniko onespena. Anartz, mesedez? Ino bat, saltute daukatelez. barkatu. Bai. Kalera joango naiz. Gero zuka bizago.
Ez, berak alegazio bat aurkeztu indau, orduen alegazio aurkeztu dozunean parte zara, batez ere alegazio pertsonal bat. Orduen, astentzinoan irudikatuz, berak ezin du puntu honetan parte hartu. Hori izan da. Eguno guztiori, gai hau lurralde batzordean aztertu genduen, zeozer esatekorik dekozue, gai horri buruz. Bai. Aurrera. Bai. Bueno. Kale espazioaren erabilaren ostean, emoten dau, behatzegarren puntua, bere sarma eta bere garrantzi guztia galtzen duela, ezta? Baina bederatzigarren puntu honetan, herri eredua, urrengo urteetan, 20 urteetan egongo dan, eta etorkizunerako egongo dan, herri eredua maiganean daukagu. 2015an hasi zan, herri planamentuaren plan orokorra. Orain dela 15 urte. Berez, bere epea burutzeko 3 urtekoa zan. 2024an agertu gara, 380.000 euro gastatu ostean, plan hau egiteko, eta plan honek ekarri dituena da, tartean, hainbat eta hainbat lege aldaketak egon direnaz, denbora guztien egokitzapen prozesu baten murgildu egin gara, ezta? Eta horrek ekarri ditu, azkenean, bai teknikarien aldetik, kriston lana, eta baita kanporatu egin diren lanaren modifikazio eta aldaketak. Lehenengo hasiera, orain dela 2 urte egin gendun, eta noz, uztaian baita ere. Horren ostean, ekarpenak eta alegazio epeak eduki ditugu, eta EH Bilduren lanari esker, herritarrekin lana egon ostean, konturatu ginen epea, berez, urrian amaitzen zan, 2022ko urrian amaitzen zan, eta guri lanari esker eta herritarrekin egon ondoren, konturatu ginen herritarrek ez dakiela, herri gehienek, edo herritar gehienek, ez dakie plan honek zer dekon edo zer arautzen duen. Hori dalata guk eskatu gendun luzapena. Eta gobernu taldeak onartuen zuen. Abenduaren 31 arte. Tartean, epe horretan, 119 ekarpen edo alegazioa aurkeztu dira. Bueltatu dira herritarrei alegazio eta ekarpen horiek? Ez. Ez. Gaur, aprobatu ostean, edo zuek aprobatu ostean, egingo jakie ekarpen hori, erantzun jakie. Orduen, esaten dozu, plantatzen zara gure burari plantatzen gara, eta orduen ze parte hartze prozesu da hori. Ze parte hartze prozesuari, herritarrek parte edo zeozer ekarpen bat egiten duenean, esaionean erantzuten. Hori ez da parte hartze prozesua. Parte hartze prozesu bat da, orain dela 2017en, tailer batzuk antolatu ziren, etxe bizitza, jarduera ekonomikoak, ekipamentuaren inguruan, eta hori herritarre desberdinak hartu gendun, baina hori orain dela 7 urte. Eta hor galdera oso zehatzak eta galdera batzuk botazan ekarpen edo bilera horretan. Zenbat biztanle edukin nahi du Zornotzak? Zenbat biztanle edukin nahi du Zornotzak? 20.000 biztanlitik pasatu behar gara? Hori galdera botazan. Erantzunez da, bai, pasatuko garela. Ze 1.492 etxe bizitza egingo dira, gehi beste 300 oraintzi momentu honetan edozi momentutan egin daitezkelako. Guztira, dana egiten baldin badakigu dana ez dela garatuko, alan, espero dugu, beste 3.600 biztanle eukingo ditu Zornotzak.
3.600 biztanle gehiago. Orduan, parte hartzari dagokionez ere, iazko otsailaren 22an, osoko bilkurak, Arnaz Gandiak esan zuen, eundaka eta eundaka batzar egin dozu bezala. Ez da zalantzarik eukiten, haulan izango zen. Baina, zeintzu dira batzar hoien helburuak? Interes partikularrak. Bakarrik begiratzen dira interes partikularrak. Norberak bere jabean dekon espazioa, eraikin, edo zer egin alduen eta zer ez erantzuteko. Hoiek ez tekie ikuspegi orokor bat. Eta planamentu bat ikuspegi orokorra euki behar du. Norberangoenetik gainetik. Norberanakoa sekulebez ez da egon behar interes orokorraren gainetik. Eta hori da. Eta hori oso garantzitsua da guretzat. Bueno, eta hori esan da, igual zoze bestuko jaten esatea, normala, bueno. Guazen eredura. Zer planteatzen du momentu honetan herri antolamentu honek? Etxebizitza kopurua esan dutenean, 1.992. Bai, 3.600 biztanle gehiago izango garela. Guretzako, gure ustetan, kopuru larregi handia deritzogu. Eta galderak, herritar batzuek botatako galderari, erantzun jako positiboki, baina nik uste dut hori zenbat biztanle izan nahi dugun galdera, niretzako planteamendu egitarako orduan oso garrantzitsua dela. Bale, eta hemen hainbe gazte dauz, eta esango dabe, eta gazteak etxe bizitzak zer suposatuko dago? Ez da? Hainbeste 1.992 etxe bizitza, zer suposatuko dago? Etxe bizitza aukerarik eukiko dut? Zoritzarrez, planamentu hau ez du hori arautzen. Arautzen da, zenbat etxe bizitza kopuru egin aldiran, eta horietatik zenbat izango dira babes ofizialekoak, eta zenbat izango dira tasatuak. Bakoitzak euneko 20, honeko 20 babes ofizialak, eta honeko 20 babes tasatuak. Gero, hortan egiten ari diren politikak, gero zehaztuko dira. Baina argi daukagu, gobernu talde honek jarraitzen badu, bere politika izango da, salmenta utzean. Eta berez, salmenta, babes ofizialako salmentak, ez du bermatzen gazten eta pertsona zaugarrien etxe bizitzako eskubidea. Hori ere, bere momentuan, arautu beharko da. Eta etxe bizitzan ere, puntu baten, elitismo baten sartzen gara. Zergaitik, badago hor eremu bat, Nafarroa eremua, 371 etxe bizitza altzeko diren eremu bat, non estan joango babes ofizialako etxerik. Trukean, babes ofiziala etxe hoiek Izerbekoan joango dira. Izerbekoa eta hoen barrenan dauen tartean. Hau da, botere ekonomiko batzuen dekienak joango dire egune baten, eta besteok, aiaku idauz, ez da leku txarra, kriston leku da. Baina, zerara joango dira. Besto, danak ordenatuta toki baten. Ni Zornotzako naiz eta harro nago, egon zan, dokumental horretan, egon zan, edo bintzat, nik parte hartu neban mai inguruan, batek esan zuen, Zornotza dekona ona da, estatus sozialeko guztiak aurkitu aldozuzela kuadrilla guztietan. Bai, noski baietz, danok gara Zornotzarrok. Danok. Ez dugu zetan banatu beharrik batzuk hemen eta beste batzuk ez. Dano gara. Eta esentzi hori, araudi honetan, ez du bermatzen. Orduen, guretzako egoera
penagarria da. Penagarria. Gero, ekipamentu edo industriako handitzea. Hor dekogu, 2 hektarea, 200.000 metro karratu, oroan, lur berez babesteko lur modukoak, eta baita lehenengo sektorako ekoizpenerako lur interesgarriak izan daitekenak. Hori, bideratuko da zonalde industrial batera. Horrekin lotuta, joango da, Larratik, egingo dan, Errotabarritik, aurretik egingo da Rotondora, hori, poligono hori, elkartuko duena. Gure ustetan esaten da bezetz, baina baldintzatuz eskolaren patioa. Lurzori hori dator, industriaguneko lurzori hori dator, 2006an aprobatu zen Durangaldeko LZP, o Plan Territorial Parcial del Duranguesado. Hoien ikerketak, 2000 urtean hasi zira egiten. 2000, 2001, 2, 3, 4 urte horietan emoten zuen gure soldatak etorkizunean ez dakiz zenbat milako euroak izango direla, egaz joango ginatekela ez dakiz zer garraiotan, abianduleka tren bat, ziztu bizian emeti Donostira jarriko dutzuena, ez dakiz zer, olako planeamentu bat egoan buruen, hainbat jentaren buruen. Eta hor erabak izan, Zornotzan leku horretan, 1.000.000 metro karratu erabili behar direla industriarako. Una exageración. Eta, oin, esan duten moduen, 2 hektaria eta dira, Hogeita 2 hektaria. 2 hektaria, bai, parkatu. 222.000 metro karratu. Hori, gure ustetan, lehen, gero krisia etorri zen, 2008, eta krisia, eta hor krisiaren ondorioak oraindik pailatzen ari dira hainbat eta hainbat argitarrek, ezta? Eta hor ikusi da, berez, behar izan horiek edo plan horiek edo PTP horrek jartzen zuena, desfasatuta zegoela, garai baten, ez era objektibo baten, aztertu egin zalako. Gero, gune mistoak. Hor, baleten ostean, terrenotan, Ametxarri, Bekoan terrenotan, hor eremu komertzial mistoa jartzeko aukera izango da. Ikusi dugu orain bat, 1.800 metro karratur arte eraiki aldala esposaketa publikorako. Hor guk bere sasoian defendatu genduen eta defendatzen dugu herriko komertzioa, orduen guretzako ere oraindik gehienezkoa iruditzen jaku. Legeak holan dino, hor ez du gauza handirik esateko beharrik. Eta gero, dator dotazioak, ekipamenduak. Momentu honetan, herri honek bere instalazio, kirol instalazioa, eta gehiago esango dut, musika instalazioak txikidekoz. Hainbat ume, eta bentsat holan helarazi egin dozkue, hainbat ume kalean gelditu dira espazio faltagaitik. Ume edo gazte. Ekipamentu faltagaitik. Gero, musika eskolan berdin, Musika eskolan bitu zerekin polite da, baina dagoeneko txiki gelditu da, eta badauz ume batzuk zerrendatan dauzenak eta ezin izango direnak sartu. Hori aipatu egiten dut, hori dela gitzi egindako beste ekipamentu baten. 3.600 biztanle gehiago baldin bagara, 3.600 biztanle, zelan dagoeneko txikidan gauza bat, zelan da posible jasotzea gure kirol eskaintza. Eta zorionez, kirola anitza da. Eta oraindik, behin eta sarrietan esan dugun moduan, kirolak, barriak, oraindik herri honetan sortzeko da. Ez barriak, beste toki batzuetan da zuenak eskubaloia, voleibola, eta abar.
Hoiek datozenean edo hoiek edatzen diren nenean, espazio falta izugarria ikusten dugu ekipamentutan. Izugarria. Eta horretarako, EH Bilduk egin zuen proposamena, lurzoru komertzial mistotik kendu, eta balet eta zentro komertzial famatu baten tartean dauen lurretan, kirol ekipamentu integrala egitearena. Bai? Eta gero ikusi beharko zen bestekin zer egin. Eta hori esan da, gero ikusten dugu ere, landa eremu balio duten lurretan, ordenantzak horrek zaintzeko ez deuzela gauzak edo ez du balioa jartzen lur horiek. Hori jartzen dugu, zera. Bazken finean, gure esandako guztiaitik, ez talako gure eredua, gehiagizko kopurua, lorzuruaren okupazioa, boroa, elitista, ekipamentu faltagaitik, EH Bildu ezetza emongo dotzo. Eta batez ere, hori dana, eta ze tramitazioa eran manduen honek, puntu honek. Horregaitik ezetza boskatuko dugu. Eskerrik asko. Egunon berriro be. Bueno, puntu honen atzean dagoen lanpillo azpimarratzea nahiko genuke hasi baino lehen, teknikarik lan izugarria egin dute azken 8 urteetan, eman diren alegazio, galdera eta eraso bakoitzari erantzuteko. Herritarrek be, banakako lan handia egin dute, apoko dokumentuak aztertzeko eta era ezberdinetan proposamenak aurkezteko. Guk zehazki, eta komentatu dut azkeneko batzordean, harridura handiz hartu dugu azken 2 batzordetan alegazio eta dokumentazio guztia aurkeztu izana, badakigu presa egondala hau onartzeko, bertan azaldu neuenez ez dugu ondo ikusten 8 urteko lanketa hau udan eta harineketan onartu behar danik, eta beraz pena handiz herri eredua boskatzen bai gagoz, gure boska kontrakoa izango da. Besterik, Alicia? Eskerrik asko. Egunon berriro. Para comenzar, desde nuestro grupo queremos agradecer el trabajo realizado por los técnicos y trabajadores de este Plan General de Ordenación Urbana. Sabemos que ha sido un trabajo muy complejo e importante. Los miembros del equipo del redactor tampoco lo han tenido fácil. Su disponibilidad y las muy numerosas reuniones mantenidas con la ciudadanía, asociaciones, partidos políticos. En el año 2015 comenzó a andar este Plan General. En el pleno celebrado el 24 del 7 del 2015 se aprobó el programa de participación ciudadana de este plan. El Consejo Asesor del Planeamiento Municipal ha tenido una labor en la redacción y tramitación de este plan muy importante. La documentación y reuniones han sido muchas, comisiones específicas con los partidos, con el equipo redactor, 5 talleres temáticos abiertos a la ciudadanía, que trataron medio ambiente, vivienda, actividades económicas, patrimonio, dotaciones y equipamientos. Se buzoneó un tríptico, se hizo una presentación en Celayeta. Toda la documentación ha sido publicada en la web municipal. La ciudadanía ha podido presentar sugerencias y alegaciones, muchas de las cuales se han tenido en cuenta y se han incorporado a este plan. Son ya 9 años de un proceso de avance, preavance, aprobación inicial el 15 del 7 del 22 y hoy debatimos la aprobación provisional. El planeamiento municipal es la principal competencia que asume un ayuntamiento. Es una competencia exclusiva del ayuntamiento. Está sujeta a las normas sobre ordenación del territorio, sobre suelo o sobre medio ambiente, por ejemplo, y define principalmente los diferentes usos que se le da al suelo. Pero lo fundamental para conseguir un buen plan general es que esta definición física del municipio responda a las necesidades e inquietudes de sus ciudadanos y ciudadanas, que sirva para promover que las relaciones sociales se consoliden y para favorecer la mejora constante de la calidad de vida de la ciudadanía. El Plan General de Ordenación Urbana debe de tener en cuenta todas las variables para la vida en sociedad, las comunicaciones, la movilidad, los servicios sanitarios, sociales, educativos, la necesidad de vivienda, el desarrollo de la actividad económica o la sostenibilidad y el medio ambiente y natural, entre otros objetivos. Y en opinión del Grupo Socialista del Ayuntamiento de Amorebieta, esta propuesta, este plan, responde a estas inquietudes y necesidades.
Han sido 9 años de trabajo para superar las normas subsidiarias que regulaban el planeamiento en el municipio. Y tras ese periodo, hoy podemos afirmar que tenemos una buena planificación que hará que Amorebieta avance y haga frente de la mejor manera a sus retos futuros. Desde el inicio de los trabajos para elaborar este plan general que se somete ahora a aprobación, Amorebieta se fijó como principal objetivo satisfacer las necesidades generales del municipio y de las personas que en él vivimos, que se pueden resumir en los siguientes principios rectores del plan: obtención de infraestructuras y equipamientos que permitan desarrollar todas las potencialidades humanas, trabajo, ocio, desplazamiento; ordenación del suelo residencial para atender las necesidades de la población del municipio; regulación y ordenación del suelo de actividades económicas para atender como mínimo a las demandas empresariales sin descartar nuevas implantaciones; protección del patrimonio cultural, medioambiental y paisajístico. Para dar respuesta a estos principios, el plan recoge los siguientes objetos específicos: cohesión y colmatación de la trama urbana del casco urbano, regeneración urbana, tanto Hortas, Tepe, Montorra; adaptación de los núcleos rurales a la Ley 2/2006 del 30 de junio de suelo y urbanismo. Como criterio de desarrollo se establece que el crecimiento ha de ser sostenible y el plan pretende un modelo de ciudad compacta, colmatando espacios, dando coherencia a la trama urbana, procurando la menor colonización posible de nuevos suelos. Además, en el suelo no urbanizable se tienen en cuenta las características intrínsecas del territorio y la regulación de los planes territoriales sectoriales que les sean de aplicación. Además, se establecen los siguientes objetivos ambientales: lograr un uso equilibrado del territorio, fomentar el consumo responsable de los recursos naturales, mejorar la calidad paisajística del entorno, detener la pérdida de diversidad biológica mediante la protección y la restauración del funcionamiento de los hábitats y ecosistemas, alcanzar un buen estado ecológico de las masas de agua e impedir su deterioro, mejorar la calidad del aire y limitar las emisiones de gases de efecto invernadero. La memoria del plan recoge un complejo diagnóstico sobre la situación general del municipio, desde la situación demográfica y su posible evolución, el desarrollo económico, la situación sociolaboral de los ciudadanos y ciudadanas, las necesidades sanitarias o de escolarización, el análisis del parque residencial, el ocio, el tiempo libre, el tejido asociativo y los equipamientos, las infraestructuras, las redes de transporte o abastecimiento. Con todo ello, el Plan General Urbano asume como criterios orientativos los principios de desarrollo sostenible, subordinación al interés público, la competencia del planeamiento urbanístico y la coherencia de la ordenación urbanística y participación ciudadana. Así, como decía anteriormente, el Plan General de Amorebieta opta por un modelo que toma como fundamento la concentración de usos y actividades y consumo mínimo de suelo, pero matizado por las conclusiones extraídas de las fases anteriores en lo relativo a la satisfacción de las necesidades de la población del municipio y es compatible con el planeamiento de los municipios colindantes. El Grupo Socialista votará a favor de la aprobación de esta propuesta que se nos presenta porque creemos que sí responde a las necesidades de la ciudadanía de Amorebieta. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia. Muy buen resumen, Alicia. Sorionak. Egunon guztioi, denbora asko eta lan asko ondoren, gaur beste pausu garrantzitsu bat emoten dugu gure herriko hiri antolamendu plan orokor barria eukiteko. Gaurkoa azken horreko pausoa izango da. Hemendik aurrera bakarrik geratuko jakun behin betiko onarpena, gure apo barria indarrean sartzeko. Dakizuenez, puntu honetara heltzeko urte askotako lagun gogorra eta pertsona askoren esfortzua dago. Lehenengo eta behin, eskerrak emango gurako neuke, eskerrik asko udal teknikariei, batez ere bulego teknikoko langile guztiei eta konkretuki eskerrik asko Eider, Jasone, Jordana, Ainara eta Loli. Eskerrik asko benetan zuen lanagaitik. Itzela izan da egindo zuen lana. Mila esker. Gracias también al Consejo Asesor de Planeamiento Municipal y a las diferentes asociaciones del municipio que han participado en los diferentes consejos de planeamiento que ha habido en la creación de este Plan General de Ordenación Urbana. Y gracias también a los diferentes equipos profesionales de apoyo que nos han ayudado hasta llegar aquí. Y gracias al resto de grupos por vuestras aportaciones.
Tras sentar las bases concretas de la Morita Etxano del futuro hace 2 años, con la aprobación inicial, hoy damos otro importante paso con su aprobación provisional, reafirmando unas bases para tener el mejor pueblo para vivir y trabajar. Lehen esan dudan moduan, bidea luzea izen da, eta oraindik zati bat geratzen jaku. Baina danok izan dozue, hiri antolamenduko plangintza orokor bat aurrera eramateak dauzkan zailtasunen barri. Entre todas y todos, hemos definido la hoja de ruta de Amorebieta Etxano para mejorar la vida de las personas sin que nadie se quede atrás. En una Amorebieta Etxano con una transformación urbana controlada y sostenible, siempre poniendo en el centro a las personas. Este nuevo plan general se ha diseñado con la ayuda de las vecinas y vecinos de Amorebieta Etxano, y es que durante el proceso de elaboración se ha contado con un importante plan de participación que ha sido fundamental en la creación de este documento. Gai oso garrantzitsua guretzako, apoa egiteko prozesua, arkalas egitea. El proceso de elaboración del plan ha contado con una planificación en relación a la participación ciudadana mucho más amplio de lo que marca la ley en este sentido. Simplemente porque así lo hemos querido. Es nuestro estilo. Concretamente, durante la fase de preavance se realizaron entrevistas con diferentes agentes, asociaciones, centros educativos, personas de diferentes edades, encargados de servicios, empresas, etc. Charla informativa en Zelaieta Centro. Entrevistas individualizadas con todos los grupos políticos. Cuestionarios dirigidos a la ciudadanía. Y 5 talleres temáticos. En la fase de avance del plan se realizó una exposición pública en Zelaieta Centro, 60 reuniones informativas individualizadas y se recibieron 78 sugerencias. Y entre la aprobación inicial y la provisional, una exposición pública en Zelaieta Centro. También se realizó una exposición con paneles que recogían un resumen de las propuestas, tanto en la oficina técnica como en el Zelaieta, 54 entrevistas y se han recibido 119 alegaciones. Además de una escucha activa durante todas las diferentes fases del plan general, desde el primero hasta el último minuto, garantizando la participación ciudadana de toda aquella persona que haya querido participar en su elaboración. Os puedo asegurar que toda persona o entidad que haya querido participar ha tenido su oportunidad y lo ha hecho. Amorebieta Etxano es un pueblo fantástico para vivir, amable para el peatón, accesible, equilibrado, bien comunicado, cohesionado social y económicamente y muy dinámico. Y queremos que siga siendo así. Un municipio activo económicamente, un municipio industrial. Y queremos que se siga transformando con parámetros de sostenibilidad, conjugando espacios libres, espacios verdes, parques, arbolados, equipamientos, instalaciones deportivas, con zonas residenciales, zonas para actividades económicas y también mucho suelo no urbanizable. Queremos un municipio donde haya oportunidades para nuestras y nuestros jóvenes, con suficiente oferta de vivienda accesible, activo con respecto a nuestras empresas, al comercio y a la hostelería, sin olvidar nuestro patrimonio, y con un crecimiento equilibrado. Un modelo de municipio con el que llevamos muchos años trabajando. Gure herri eredua. Y como he dicho antes, con este nuevo plan general que hoy aprobamos provisionalmente, seguiremos en la misma línea. Las actuales normas subsidiarias entraron en vigor en el 2001 y durante estos 23 años de vigencia ha habido 13 modificaciones puntuales de dichas normas. Modificaciones puntuales que han servido para que nuestro municipio mejore y no se pare. Incluso en momentos de crisis, nuestro pueblo ha seguido creciendo y desarrollándose de una manera sostenible, equilibrada y eficiente. Hemos seguido teniendo una gran actividad. Siempre hemos tenido proyectos urbanos en desarrollo o a desarrollar, para el interés del municipio, siendo flexibles, sin perder oportunidades en el desarrollo de Amorebieta Etxano. De ahí la importancia de que sea un documento vivo y actualizado a las necesidades de hoy en día. El futuro suele ser incierto. No se puede predecir con detalle, pero debe haber una planificación actualizada que defina la ordenación estructural de nuestro municipio. A continuación, detallo las características más importantes del nuevo Plan General de Ordenación Urbana que hoy aprobamos. Un plan que apuesta por mantener nuestra identidad sornocharra, manteniendo suelo natural, ocupando lo menos posible nuevos suelos a desarrollar y desclasificando algunos suelos. Apostamos por la rehabilitación y generación de entornos urbanos, por la mejora continua de nuestros equipamientos e instalaciones deportivas
e impulsamos los centros escolares de nuestro municipio. Con los pies en el suelo, y siempre bajo la premisa de un crecimiento sostenible, se plantean suelos residenciales, por ejemplo, en Legarrebi, Nafarroa, Berezikoetxe, Carmen, Oguena, etc., impulsando las viviendas protegidas. Un total de 634 viviendas protegidas, de las 1.492 previstas en este plan general, por encima de lo que marca la ley. También se contemplan nuevos suelos industriales, totalmente estratégico para este equipo de gobierno, para garantizar la actividad económica y el empleo del municipio. Por ejemplo, en Boroa, en Euba, en Errotasar, Ogenaburu, etc. Y nuevos suelos para actividades económicas mixtas, por ejemplo, en Berezikoetxe, Amecharri o Arriagán-Echosna. Debemos seguir siendo un municipio atractivo para la industria. Esto es súper estratégico. De ahí la importancia de disponer de suelo industrial y suelo para diferentes actividades económicas, con un guiño también al impulso del sector primario, con las zonas de primera transformación. Amorebieta Etxano necesita un desarrollo económico y un desarrollo social, que necesitan un equilibrio. Inor atzean geratu gabe. Ordenamos nuestros núcleos rurales y barrios y el conjunto del suelo no urbanizable, protegiendo nuestro medio ambiente y sin perder de vista nuestro patrimonio cultural y natural. Planteamos un pueblo más verde y más amable, consolidando nuestro pulmón verde y ampliando nuestro anillo verde con las nuevas zonas de esparcimiento desde Astepe hasta Jauregui-Barria, en convivencia con el río Ibaizábal a través de los paseos fluviales. Este planteamiento de municipio se ha definido desde la perspectiva de género, incluida en todo el documento de forma transversal, el impacto lingüístico y la sostenibilidad energética para luchar contra el cambio climático. Y por último, respecto al procedimiento, tras la aprobación provisional de hoy, y una vez que tengamos el informe de la Comisión de Ordenación del Territorio del País Vasco y la Declaración Ambiental Estratégica por parte del órgano ambiental, y una vez integrado su contenido en el PGU, solamente nos quedaría la última fase, la séptima fase, que sería la aprobación definitiva del Plan General y su entrada en vigor. Para acabar, comentar que siguiendo el programa de participación ciudadana que aprobamos en su día, se publicará el documento provisionalmente aprobado en la web del Ayuntamiento y se realizará una conferencia exposición pública a la ciudadanía el 19 de septiembre a las 6:30 horas en el Zelaieta Centro. Además de la posibilidad de entrevista individualizada para cualquier persona interesada que lo solicite. Por otra parte, también se reunirá el Consejo Asesor de Planeamiento Municipal el 13 de septiembre a la 1:30 horas. Eskerrik asko. Eskerrik asko Anartz. Izaskun? Bai, egunon. Parte hartze, emondan parte hartze prozesua balioan jarri dozu ez da Anartz. Guk gure dugu horren inguruan komentatu, aholkulari kontseiluan, bai aurreko aldian eta bai oraingoan, hainbat elkartek emondabela izena parte hartzeko, aurreko ustot 35 izan zirala, oraingoan 22, eta 22 horretatik 10 parte hartzea onartu da udalak, batzordean esan gendu moduan, uste dugu garrantzitsua dela, elkarte guztiak, eskaini diren elkarte guztiak, kabide aukitea, kontseiluan eta dano dikelako zer aportatu. Eta, bestalde batetik, bai, parte hartze programak, aipatzen duzun parte hartze programak, legeak eskatzen dauena betetzen dau. Baina eskedaragu 9 urteko tramitazio bat. Eta 9 urteko tramitazio batek eskatzen dau, exigitzen dau, aregin estra bat, ezin duzu 9 urtez jentearen arreta eta jentearen interesa bizirik mantendu. Eta hori, argi gelditu da, hasierako nesmen amoiakonean, orain dela 2 urte, jendearekin egon ginean, eta herritarren gehiengoak ezekienan ezer honen inguruan. Orduan uste dugu, ez dela esfortzu nahikoa egin. Eta gero, udan aprobatzea, getxo bat bai, bardina gertatu da, getxon orain doa plenora, apoa. Argi deko hau dela estrategia politikoa eta hau dela con agosticidad y alevosía. Esaten dana. Eskerrik asko Izaskun. Bai, a ber,
El Consejo Asesor tiene su reglamento y esto no es nuevo. Hemos seguido el reglamento y en base a ese reglamento se designa el Consejo Asesor. Vale? Eta zuk esan zenduen azkeneko komisioan gai honeri buruz dana esan da dauela. Eta hori pentsatu dut nire bai, dana esan da dauela gai honeri buruz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ana. Bai, baiezko botoak, ezezko botoak, Urrengo puntora joko dugu. Prezioen berrikuspena onartzea ondorengo kontratuan. Hiri garbiketa? Bai, Isidoro. Hamargarren puntora joko dugu, prezioen berrikuspena onartzea ondorengo kontratuan. Hiri garbiketa, hiri hondakin solidoak batu eta tratamendu zentrora garraitzea. Estolderi eta saneamendu sare orokorraren garbiketa eta arratoiak akabatzea. Desinfekzio eta intsektuak akabatzea Amorebieta etxanan. Anart, mesedez? Bai, egunon berriro. Gai hau lurralde batzordean aztertu genduen eta hau batez onartu zen. Gure bozue laburpen txiki baten gotxuet, baina los servicios que se prestan serían en este contrato limpieza viaria, recogida de residuos sólidos urbanos, limpieza de la red de saneamiento, derratización, desinfección y desinsectación en el municipio de Amorebieta Etxano. La fecha de inicio del contrato y la fecha de final del contrato son desde el 1 de agosto del 21 hasta el 31 de julio del 29, con una posibilidad de 2 años de prórroga. Máximo llegaríamos hasta el 31 de julio del 31. El importe de adjudicación fue de 2.375.000 euros anuales, IVA incluido, y la revisión de los precios que hoy tratamos se hace una vez que han pasado 2 años y se ha ejecutado el 20% del contrato. Se revisa solamente el coste del personal, un 3,16% según los criterios y la fórmula aprobada en los pliegos de cláusulas administrativas que rigen el contrato. No se revisan otros costes, como costes financieros, amortizaciones, gastos generales o de estructura, ni beneficio industrial. La publicación oficial del índice de revisión ha sido en el año 2024 y se corresponde con la variación salarial media pactada a nivel estatal por el sector, en el año natural inmediatamente precedente y publicada por el Ministerio de Trabajo y Economía Social, tal y como se establece en los pliegos de cláusulas administrativas. Una vez de hacer esta revisión, el nuevo precio del contrato, desde el 1 de agosto del 23, sería de 2.426.441,66 euros anuales, IVA incluido. Por lo tanto, el incremento de este precio sería de 51.441,60 euros al año y se pagaría desde 1 de agosto del 23. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Batek, Ander? Bai, ez bakarrik esan puntu honetan hau zer ikusi dauka lehen zigarren puntuan tratatu egindan beste lizitazio bategaz, gu alde egongo garela langileen bizi baldintzak egokituteko edo hobetzeko egiten diren ekarpen guztia, kasu honetan ekarpen ekonomikoa. Aldez, baiezkoa bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bai. Ondorengo alkatearen dekretuaren berri ematea, kreditu gehigarrien 2024ko espedientaren 3. espedientaren eta egonkortasun txostena. Miren, mesedez? Bale, eskerrik asko, hau baitare aurreko antolakuntza batzordean komentatu genuen, pasatu da partida zehatzen zerrenda eta hori, eta da aurreko urteko aurrekontuaren likidaziotik dagon dirua, gastu orokorretako gehikuntza bat egitea 616.000 euro pasatxokoa. Eta hor, partidan batzutan zalantzak zeuden eta alik eta azkarren pasako genizuela komentatu genizuen. Bai. Bueno,
Beste kredito aldaketa bat, ez dakit enegarrena legegintzaldi honetan, eta kasu honetan 606.000 eurokoa. Osea, aurrekontuaren zati potente bat, Eta kontuan hartuko bagenduke, olakoak zenbat egin ditugun, azkenengo 7 hilabetean, hemen agirien daude gauza bat. Planifikazio falta eta kudeaketa eskasa. Ez teko beste izenik. Hainbeste biderrez kreditu aldaketak egitea. Orduen, hemen ezin da boskatu, abolan da, zuen kudeaketako eskubida bada, baina hau ez da serioa. Hau ez da serioa. Komentatu genduen bai aurreko komisioan, eta hori. Kudeaketa eskasa. Eskerrik asko Andar. 12. Amorebita Etxanoko udalaren 2023 ekitaldeko diru laguntzen plan estrategikoaren jarraipenari, ebaluazioari eta kontrolari buruzko txostenaren berri ematea. Miren, mesedez? Bale, eskerrik asko, hau komentatu genuen baitare batzordean, badakizue ordenantza aldatzen den bitartean diru laguntzen plan estrategikoa urtez urte onartzen goazela, eta 2023koari dagokionean, urte hartako urtarriaren 12an onartu zen, eta hor aurreikusten zen baitare planaren kontrola, jarraipena eta ebaluazioa nola egin behartzian. Aurkeztu genuen txostena batzordean bertan, baina nabarmentzeko gauzak, hemen atera dian arlo ezberdinek egindako proposamenak aldan neurrian behintzat, urrengo diru laguntzen plan estrategikoan sartuko dirala, jasotako txosten guztiek ez daukatela egitura mankomuna, eta horrek zaildu egiten dula horiek aztertza, baina geroz eta antzekoagoak dira, eta gero baitare, nabarmendu da baitare gaur egungo egoerara egokitzeko, aldaketa desberdinak jundiala, prozedura desberdinetan ematen, diru laguntza lerro berriak sortu dianlako, eta horiek diru laguntzen plan estrategiko honetan kontutan hartu dirala. Eta gero datu bat deigarria egin zitzaidana, baina udaleko kudeak eta arloek diru laguntzetan 1.878.000 euro pasatxo kudeatzen dituztela, eta horietatik ia 1.750.000 euro gauzatu diala. Hau dala, 83,6 ejekutatu dala. Eskerrik asko Miren. 13. puntua, 2021 urteari dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoko tokiko erakundeen kontuen gaineko txostenaren fiskalizazioaren ondoriak jakinaraztea. Miren, mesedez? Hau da, urtero herri kontuen Euskal Epaitegiak edo Tribunal Basko de Cuentasek egiten du udal entitateen kontuen buruzko txostena, eta uztailaren 10ean onartu zituzten 2021ko ekitaldiari zegozkionak. Epeak normalia baino luzegoak izan dira, baina udala urtero bezala erazorik gabe eta oso modu egokian agertu ditula kontuak adierazten du. Eta eskerrak eman batzordean bezala udalangile guztiei esfortzu handia egiten dutela hau ematen eta argitzen. Eskerrik. 14. puntua, alkatetza dekretu hauen berri ematea. 2024 uztailaren 10ekoa, Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Amorebita Etxanoko udalaren arteko lankidetza hitzarmena, San Antonio auzoan, Nacional 634 errepidean, hobekuntza obrak egitekoa. Adostasunez bertan bera ustea. Ester, mesedez? Hemen biak dauz lotuta, parkatu Ester. Eta 2024 uztailaren 17ekoa, Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Amorebita Etxanoko udalaren arteko lankidetza hitzarmena onartzea. San Antonio auzoan, Nacional 634 betzeko obrak egiteko. Ester, mesedez? Bai, hau lurralde batzordean aurreratu zen. Aurretik Bizkaiko Foru Aldundiarekin hitzarmen bat sinatuta egon zen San Antonio auzoan oinezkuntzako pasarela eta igoiloa egiteko, eta hitzarmen horren baldintzak edo aldatu egin dira, eta horregaitik alde batetik bertan bera uzten da lehengo hitzarmena eta barri bat sinatu. Lehen egon zen akordioan, aldundiak 1.000.000 euro jartze ban, edo moten zuen udalari, eta udalak 200.000 euro jarri behar bazen obrak egiteko, eta udalak eron behar bazen aurrera. Proiektua berrikusi eta ondoren ikusi da arlo teknikoan aurrekontua askoz gehiago zela,
eta egondan dirua esalan nahikoa, eta ordu, aldundiarekin hitz egin da gero, heldu dan akordiora da, orain udalak horre 200.000 euroak jartzeko bakarrik, eta aldundiak berak ingo dauzela obrak, eta jarriko dauela faltadan beste dirua. Eskerrik asko, Ester. 15. puntua, ondokoaren berri eman, ezkontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana. 2008ko 1579 alkatearen dekretu. Ester, mesedez? Bai, dekretu honetan, Jon Artabe Irusta zinegotzearen esku izten da jarraian adazten diren eskontzeko ahalmena. Inigo Pujana Baindaño eta Veronika Fernández Lobato jaunanderen arteko eskontza 2008ko uztailaren 27an izan zen. 16. puntua, alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Ester, mesedez? Bai, momentu bat. Amen. Bale, tokiko gobernu batzarra 2008ko ekainaren 28tik uztailaren 19 hartutako erabakiak. Lehengoa, Esleitu Amorebit Etxanoko Jauregi Zarplaza berrurbanizatzeko lanen kontratua. 2. Onartu Amorebit Etxanoko Zelaia eta Zentroko Taberna Kafetegiaren zerbitzua emakidaren kontratu esleitzeko kontratazio mailak egindako proposamena. Eta 3. Obra lizentzia Ubasoko 26. zenbakiko Etxebarri baserriko lursatian dauden eraikinen estalkiak berritzeko. 17. puntua, EH Bildu Amorebieta Etxano eta Elkarrekin Amorebieta udaltaldeek aurkeztutako mozioa udalerriko murala kontzerbatzeko. Ander, Alba, Obego. Egunon guztioi. Aurreko uztailaren 9an, udalak jarri zeun kalean zegoen murala esabatu zuenaren berri izan genuen. Honek, Amorebieta Etxanoko herritarrongan izugarrizko keixa, haserre eta desadostasuna eragin zuen. Esabatzea gogor salatuz. Ez da lehen aldia, udal gobernu honek, oinarri gabe, alde bakarrez, herritarrei entzun gogor eginez, alegia eta inolako prozedurarik jarraitu gabe, muralen ezabaketa jarduerak gauzatu dituela. Hiri artea azken hamarkadetan gero eta ezagunagoa bihurtu den arte adierazpen bat da. Muralak dira gizarteak gehien ezagutzen eta estimatzen dituen adierazpenak. Artelanak sortzea gainazalen gainean, hala nola paretetan, hormen eta espazio publikoen gainean, hainbat teknika eta estilo erabilita. Hiri artea bere forma guztietan funtsezko elementu bihurtu da hiri askotako paisaien eraketetan. Abandonatutako edo deskuidatutako espazioak bizitzaz, kolorez eta sormenez betetako eremu bihurtzen ditu. Gainera, aukera ematen dira artistei beren ideiak, pentsamenduak eta emozioak publiko orokorrentzat eskuragarri dagoen ingurune batean transmititzeko. Gainera, udal gobernu honek ikuspegi hori erakutsi du batzuetan Txikiotagiko kaleko lonjen margotzea albidetu duenean adibidez. Edota Karmengo jaietan, herriko balkoietan ezekita ikusten ditugun obrak mantenduaz. Araudiak debekatuta daudela jasoarren. Hiri artea kultura adierazpen bat da, eta bere komunitateen aniztasuna eta nortasuna islatzen ditu. Muralek historia konta ditzakete, iritzi politikoak, sozialak edo kulturalak adieraz ditzakete, eta artistan eta ikusleen arteko komunikazio bide gisa balio dezakete. Gainera, espazio publikoan daudenaz, artelan horiek pertsona orok ditu eskuragarri, haietaz gozatu eta balorean jartzeko aukera izanez. Adina, generoa, arraza edo klase soziala kontuan hartu gabe. Era berean, garrantzitsua da azpimarratzea hiri artea katalizatzaile bat izan daitekela dagoen eremuen garapen ekonomiko eta sozialerako. Adibidez, turismoa erakar dezake. Tokiko negozioetan inbertsioa sustatu eta egoiarren bizikalitatea hobetzen lagunduaz. Gainera, komunitatearentzat garrantzitsuak diren gaiei buruzko hezkuntza eta sentsibilizazio tresna da. Hala nola ingurumena zaintzea, giza eskubideak eta genero berdintasuna. Hau da, eginkizun sozial bat betetzen du dudarik gabe. Bestalde, hiri arteak sormena eta berrikuntza ere sustatzen ditu. Teknika eta material desberdinekin esperimentatzeak eta hainbat diziplinetako artisten arteko lankidetzak artearen bilakaera eta aberastea bultzatzen dute oro har. Alde horretatik, hiri artearen kontserbazioa bere bizikoa da, kultura ondareari eusteko esezik gure gizartearen aurrerapena eta garapen artistikoa ziurtatzeko. Hiriko artearen kontserbazioa erronka bat da, eta tartean dauden guztien lankidetza eta konpromisoa eskatzen du. Artistena,
komunitatearena, tokiko agintariena eta erakundeena. Funtsezkoa da hiriko artearen balio sozialari, kulturalari eta artistikoari buruzko hezkuntza eta kontzientziazioa sustatzea, bai eta kontserbazio eta mantentzen neurri egokiak ezartzea ere, kultura eta adierazpen askatasuna zaintzea erakunde ororen betebeharra baita. Horregatik, Elkarrekin Amorebietak eta EH Bildu Zornotzak ondorengo askatzen diogu udal gobernu honi. Udal gobernu honek ekimen hauek behin betiko destipifikatzea. Ezabatzeko erabakiak dagozkion prozedura jarraituz bideratzea. Eta garbiketa ordenantza eguneratzea interesdunak izan ditzaketen ezinbesteko parte hartzearekin. Eskerrik asko dago. En la exposición de motivos se explica que el Ayuntamiento eliminó un mural. En ningún momento se dice que no había pedido permiso para hacerlo. Los ciudadanos tenemos derechos, pero también obligaciones, y entre ellas está solicitar los permisos necesarios para la actuación que nos obliga a ello. Este Ayuntamiento, como Administración Pública, debe velar por el cumplimiento de las ordenanzas y la ciudadanía el deber de cumplirlas. Aquí cabe mucho de los puestos en la ordenanza del espacio público que he dicho. Aun estando de acuerdo en muchos de los términos que se exponen en la moción, nuestro voto va a ser en contra por los motivos expuestos. Eskerrik asko. Alicia, Estar, mesedes. Amorebita Etxanoko udalak kultura eta arte adierazpen eta jarduerak betidanik babestu eta bultzatu egin ditu. Kultur egitarauan ikusaldira urtean zehar arte ardatz moduan daukaten ekintza guztiak. Adibidez, Enrique Renteria pintura lehiaketa, herriko balkoietan zintzilik ikusi aldana, eta zelai eta zentroan egiten direzen arte erakusketa ugariak besteak beste. Horrez gain, herria garbi mantentzeko bide publikoari dagokion guztian garbiketa ordenantza bat du 51. artikuluan jasotzen den bezala. Artikulan jasotzen da, debekatuta dago bide publikoan mota guztietako pintadak egitea, bai egiturazko elementui, galtzari, espaloiei eta hiri altzari dagokiniz, bai arresi, jormei, estatui, monumentui eta abar. Horiek egiteko beharrezko izangoa, udalaren baimena eta elementu horren jabearena izatea. Baimenik gabe egindako pintaketak edo baimena emateko baldintzen mende ez daudenak edo interesdunek baimena iraungi eta aurrengo egun baliodunean ezabatu ez dituztenak berehala ezabatuko dituzte udal zerbitzuek. Pintaketa egin dutenen kontura. Amorebita Etxanoko udalak bere gain hartu behar du ordenantza hau beteteko ardura, eta urteak dira bide publikoan mota guztietako pintadak ezabatzen direla, edukia eta egilea edozein dela ere. Horretaz aparte, arestian aipatutako artikulan jasotzen den bezala, Amorebita Etxanoko udalak elementuaren jabeen baimenarekin eta udalaren beraren baimenarekin egindako mural artistikoak errespeteatu eta babestu egiten ditu. Horren adibide dira, konbenio, Txikiotaegi, Gudari, San Pedro kaleetako gure esku mudala edo Euskaraldiaren murala. Horregaitik guztiagaitik, Amorebita Etxanoko udalak ezetzan moten deutxo aurkeztutako mozioari eta horren ordez konpromesu hauek hartzen ditu. Lehengo, indarrean dagoen garbiketa ordenantza betetzea, hori bai da udalaren oinarrezko bete beharretako bat, indarrean dagozen legeak eta ordenantzak betetzea. Bigarren beharrezkoa denean, garbiketa ordenantza modu parte hartzailean berrikustera konprometitzen gara. Eta hirugarren udalerriko jarduera kultural, sozial, artistiko eta ekonomikoa sustatzen jarraitzea. Labur esateko bakarrik, creo que tenemos que asumir que detrás de votar en contra a esta moción que presentamos está también el peligro de que dejemos que los artistas del municipio no sean valorados en otros municipios y no en el nuestro, y vamos a dejar que las obras que no caben en la ordenanza de limpieza actual, pues como la obra que ha sido borrada, que no cabe en un lienzo o no cabe en un cintzilic o no cabe en un programa concreto del ayuntamiento, pues que no se puedan, esas formas de arte no se puedan expresar. Es peligroso, como digo, que asumamos que los artistas que no caben en diversas expresiones artísticas no sean reconocidos por el municipio. Bego? Egunon berriro. Nik udal gobernori bai galdetu nahiko nioke zergatik aplikatzen den kasu batzuia aplikatzen zaien Euskal Herriko lurzoruaren legedia eta beste kasu batzutan zuzenean aplikatzen den garbiketa ordenantza ez. Euskal Herriko lurzoru legediak beren beregi erreferentzia egiten dio fatxadetan egiten diren edo fatxadetan egindako guztiei ez.
Orduan ez duguna ulertzen da zergatik kasu batzuetan bai aplikatzen den zuzenean garbiketa ordenantza eta beste batzuei aukera ematen zaien lizentzia eskatzeko pareta horietan egiten diren artelanak, muralak edo beste edozertarako lizentzia eskatzeko eta egoera hori legalizatzeko, ez? Horrek argi eta patente uzten duena da udal gobernu honek edukiarekin eta ez edukiarekin bakarrik, bai eta egilearekin arazo larriak dituela, ez? Eta adibide gisa jarriko dut. Adibidez, Labeko egoitzan, Martzelek berak egindako mural bat zegoen, eta kasu honet, mural bat zegoen, eta gainera mural horren edukia zen euskal presoekin lotutako irudi bat, eta zuzenean eskatu zitzaion, galdetu zitzaion lizentzia duen edo ez, eta lizentziarik ez zuenez legalizatzeko aukera eman zitzaion. Kasu honetan, beste legedia bat aplikatu zitzaion. Zorionez, beste legedia bat, Euskal Herriko lurzoruanen legedia. Berdina egin zen kidendarekin. Behin Laben aurrekariak ikusita, kidendarekin prozedimendu berdina jarraitu zen. Hau da, lizentzia eskatzeko, lizentziak ez zeuka lizentziarik, eta lizentzia eskatzeko aukera eman zitzaion, eta egoera legalizatu zuen. Ez duguna ulertzen da, zergatik batzuei bai, eta beste batzuei ez. Horrek udal gobernuaren arbitrariotasuna eta ez diskrezionalitatea, larriagoa dena arbitrariotasuna mahai gainean uzten du, ez? Gero, kuriosa iruditzen zaitiguna ere da, alde batetik, PSOEk ordenantza, espazio publikoaren ordenantzari erreferentzia egiterakoan eta baiezkoa emateko argudion artean, xenofobia eta homofobioari aurre egiteko argudioak erabili izana, eta mural hau ezabatzerako orduan, ez, irizpide berdina jarraitu ez izana. Ze mural honek zerbait adierazten baldin badu, homofobia eta xenofobiaren aurkako ideologia edo ideia da, ez? Gero, harridura sortzen digo baita ere, zergatik batzokian dagoen posterra, Pradalesen posterra, zergaitik estan legalizatu behar, ez? Ze jotzen baldin badugu eta espresuki adieraziko dut, legeak berak zer esaten duen, arau subsidiario honetako legediak zer esaten duen, eta beren beregi adieraziko dut, 4.3 artikuluan esaten du, eta gazteleraz esango dut, barkamena eskatzen dut, baina gazteleraz aurkitu dut. Condiciones de ornato. Se deberán mantener las fachadas limpias y bien pintadas, reponiendo materiales de revestimiento e imposta cuando sea preciso para adecentarla. En iguales condiciones se mantendrán los jardines mobiliarios y vallado si los hubiese, y los demás elementos privativos en el interior o cerramientos visibles de la vía pública. Se prohíbe todo tipo de pintadas, instalación de carteles, letreros, propagandas que no estén expresamente autorizadas por las ordenanzas municipales correspondientes. Nik galdetu nahi diotu udal gobernu honi, ia poster horrek, batzokian dagoen poster horrek, ia lizentzia daukan eta baimena daukan. Eta baimena baldin badauka, zergatik egiten diren bereizketak, ez, talde edo egile desberdinekin, edo autoria desberdinekin. Eta eskerrak, Banski, Zornotzarra ez den, eskerrak. Ze Banskik baimena eskatu beharko baldin baluke, artearekin bukatuko genuke. Eta bukatzeko bai eskatu nahiko nioke udal gobernu honi, badela garaia ez, herritarrei entzungorrez egiteko eta herritarrek esaten dutena entzuteko ez. Uztailaren 15ean jasotako txistukadak udal gobernu honek, jasotako txistukadak entzutea baino ez dago ez. Eta hor, herrian, plazan, ideologia desberdinetako jendea zegoen. Ideologia desberdinetako. Zuena barne. Eta oso azerre gauzatu zen. Eta bukatzeko, Aliziari erreferentzia ginez, zueri parkatu erreferentzia ginez, Alizia ez da egia, ez daukala baimenik. Ez da egia, egileak, muralaren egileak, baimenik ez daukala. Udal honi jakinarazi zion, bertan aurreikusita zegoen pintada konpontzera zijoala, edo berriztatzera zijoala. 3 egun eman zituen, hori berriztatzen 3 egun, eta behin eginda zegoenean, orduan ezabatu zen. Eta ezabatzeko, eta honekin bukatzen dut, garbiketa ordenantza aplikatuko balitz ere, edo aplikatzea guk kontra gaude, guk esaten dugu ez litzatekela garbiketa ordenantza aplikatu baizik eta lurzuraren ordenantza, Euskal Herriko parkatu lurzuraren legedia, aplikatuko balitz ere prozedura bat, ezabetzarako prozedur bat jarraitu behar da. Eta ez da prozedura jarraitu. Eta guk
teknikari galdetu genien, eskumena zeukaten teknikari galdetu genien, zergatik legedia bat edo araudia bat aplikatzen zen eta ez beste bat, eta ez zeukaten inolako idearik. Eta esan ziguten zuzenean anartzi galdetzeko anartzen erabaki pertsonala izan zelako. Beste gabe. Orduan, arbitrariotasuna agerian geratzen da. Por alusiones. Sí. Bueno, a ver. ¿Puedo? Sí, un segundo. Ahora te dejo, Alicia. No. Esto no es nuevo en este pleno, ¿vale? Bego, ya te expliqué que cada caso es diferente y te expliqué el motivo, pero si no quieres entender, al que no quiere entender no se le puede explicar, porque es imposible, ¿vale? Eso para empezar. Segundo, en aquel pleno que tratamos este asunto se explicó claramente lo que la ordenanza decía, no decía y lo que decía en este asunto y cómo se procedía. El procedimiento es el adecuado, el que el ayuntamiento sigue es el adecuado. Otro dato para que tengáis. Yo me reuní personalmente con el autor de este mural hace 2 años y le expliqué que el Ayuntamiento de Amorebieta no está en contra de sus murales, sino que había un procedimiento que seguir para poder pintar en los muros o paredes de Amorebieta. Y le dije que lo que tenía que hacer era pedir la autorización del propietario del mural, o sea, del mural de la pared, y segundo, pedir la autorización municipal. Habría un informe técnico, lo que sea, por el medio y se concedería la autorización en caso de que hubiese que conceder esa autorización. ¿Cuál fue su respuesta? Su respuesta fue que él nunca iba a solicitar una autorización ni al propietario ni al ayuntamiento porque eso iba en contra de la filosofía de los grafiteros. Esa fue la respuesta del autor de este mural. Más claro, agua. Más claro, agua. ¿Quiere pintar un mural en Amorebieta en cualquier pared? Muy fácil. Que pida autorización a los vecinos propietarios de esa pared y que pida autorización municipal. También os dije en ese pleno, que tratamos este asunto, que podemos empezar con vuestras comunidades. En las comunidades de vecinos donde vosotros vivís, hacéis una reunión, pedís una autorización vecinal y si todos estáis de acuerdo, le contratáis al autor de este mural y que pinte el mural en vuestras comunidades. ¿Vale? Después de solicitar, evidentemente, la autorización municipal y de que se conceda. Otra cosa más. El mandar un email al ayuntamiento no es tener una autorización del ayuntamiento. Yo puedo mandar un email al ayuntamiento diciendo cualquier cosa. Hasta que no tenga la respuesta del ayuntamiento, no puedo hacer nada. Y es más, voy a poner otro ejemplo. Si los propietarios de esas casas que vemos ahí quieren pintar la fachada de su comunidad, desde el ayuntamiento se les pide que nos manden unos alzados en color para ver cómo quedaría con las viviendas colindantes. Se les pide que hagan una autorización, se les pide permiso de toda la comunidad. Todo eso se hace. Tienen que esperar a que reciban la autorización municipal y después pueden pintar. ¿Vosotros creéis que cualquiera puede ir pintando por ahí las paredes del municipio? Tú, todos podemos ir pintando las paredes del municipio, mandando un email ahí al ayuntamiento. ¿En qué cabeza cabe? Un poco de seriedad y un poco de rigor. No, simplemente porque se ha dirigido a mí y lo que he dicho desde el principio en la exposición de motivos se explica que el ayuntamiento eliminó un mural. En ningún momento se dice que no había pedido permiso. Sí había mandado un correo electrónico, pero un correo electrónico no es pedir permiso. Se supone que tendrá que venir al SAC o bien en la página web y seguir los cauces como seguimos todos. En cuanto necesitamos para una obra, para lo que sea, para un cambio de actividad, para lo que sea. Eso es lo que yo quería dejar claro. Y también he dicho claramente que en mucho de la exposición estamos de acuerdo, en mucho, de verdad, en más de lo que pensáis, pero que no podemos votar a favor de una cosa que ha ido y porque sí, porque yo lo valgo, lo hago. No, ¿tanto le hubiera costado pedir permiso? No se está en contra del mural, por lo menos desde nuestra parte, ¿eh?
Eskerrik asko. Markatu, ez dugu lertzen zergatik hasteko deitzen diozun pintada. Ez dugu lertzen. Bai, murala, bai, bueno, ez da bardina. Hori, esan nahi du, terminologikoki ez da bardina, eta oso argia da, zer dan pintada bat kasu honetan, Ez dut esaten bestetan, bale, oso ondo anartz eskerrik asko, baina nire mesedez ez zuzendu kondescendentziaz eta paternalismoz. Ez, anartzen, izuri zuzentzen atzaizu edukazio guztiarekin. Bale, orduan mesedez, niri kondescendentziarik ez, eta hori esan da. Murala, bai, murala, ez dugu lertzen. Bale, baina hemen ez diguzu azaldu, anartz, edo udal gobernuak ez digu azaldu, zergatik egiten den bereizketa bat. Zergatik aplikatzen zaien batzuei legedia konkretu bat eta legalizatzeko aukera ematen zaien, eta beste batzuei zuzenean udal gobernu honek hartu eta ezabatu egiten digun. Hori ezaigu jakinarazi. Behin eta berriro galdetu dugu eta ezaigu jakinarazi. Eta ezaigu jakinarazi ez da, baita, zergatik, adibidez, batzokian Pradaletzen imagenak hor jarraitu dezakin inolako lizentzia eta autorizazio gabe, ze horrek ere fatxadara, eragiten du fatxadara, eta kanpet espazio publikotik egiten den egin daitekeen bizualizaziora. Horrek ere eragina dauka. Ordan, hau, honen inguruko erantzuna ez zaigu eman. Ez zaigu eman, ez dakigu, oraindik ez dakigu, eta gu nahi duguna da irizpide objektibo batzuk esartzea. Batzuei aplikatzen baldin oso ondo. Ados egon ezarren garbiketa ordenantza aplikatu behar den edo ez, ados egon ezarren gu jakin nahi duguna da zergaitik egiten diren bereizketak. Eta zergaitik batzuei legalizatzeko baimena ematen zaien egiten diren mural edo gainontzeko fatxadetan jartzen diren gainontzeko erantzkinetan, eta beste batzuei ez. Horren inguruko erantzunik oraindik ez zaigu eman. Eskerrik asko bego. Bozkatu egingo dugu, ze uste dana ez dagoela. Baiezko botoak eta ezezko botoak. Eta gaurko azkenengoko puntora joko dugu eskariak eta galderak. Baten bateko adeko, zer esanik? Ez, bukatutzat emongo dugu gaurko plenoa. Bukatutzat emongo dugu gaurko plenoa eta gero parte hartuko dozu amaia. Uda hon bat eukidanok.